Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Antzinatik, animaliak eta landareak elkarrekin bizi izan dira Euskadin, eta harmonian egin dute aurrera. Hala, klima patroien aldaketei aurre egiteko eta gertakari meteorologiko desberdinetatik azkarrago berreskuratzeko gai diren ekosistema osasuntsu eta orekatuak sortu dituzte. Azken hamarkadetan ordea, apurtzen ari da oreka natural hori. Horren adibide da Austropotamobius palipes edo bertako karramarroa, 70ko hamarkadaren amaieran gure ibai gehienetatik desagertu zena, ibai ibilguen narriaduraren, gehiegizko ustiapenaren eta karramarroaren izurri izenez ezagutzen den gaixotasunaren ondorioz. Datozen minutuetan, garai batean ibaiko itsaski gisa ezagutzen zenaren, gorakadaren eta gainbeheraren historia kontatuko dizuegu Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastean. Jabakandoarekin aidetuta dago, gainera, morfologia eta arbaso bera baititu. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak uretako pertsonaiak aurkezten dizkizu. Ezagutu nola bizi diren, nola jokatzen duten, nola erlazionatzen diren, zer habitat dituzten. Uretako pertsonaiak ezagutzea, errespetatzea da. Entzule ditugun 60 urtetik gorako pertsonek gogoratuko dutenez, garai batean karramarro zaporetsuz beteta zeuden ibaiak Euskadin. Dozenaka arrantzatzen ziren, eta etxean edo oroitzapen ezaba ezineko mendi bazkarietan dastatzen ziren. Karramarro arrunta edo hankazurikoa ez da batere zorrotza bizitzeko habitat jakin bat aurkitzeko orduan. Hala ere, kaltzio eta potasio gatz ugariko urak ditu gogoko. Horregatik, ibai edo laku baten ingurumen kalitatearen adierazle ona da. Ondo aldakorreko eremuetan finkatzen da, legar ondoetan batez ere, ur argi eta hotzeko korronte leuneko ibai eta erreketan, harrien azpian edo landaridiaren artean ezkutatuta. Galtzeko arrisku larrian egon arren, populazio txikiak aurki daitezke oraindik Euskadiko zenbait istil edo ibaietan, bereziki Gorbeiako mendigunean eta gure laku natural garrantzitsuena den Arreo edo Kaizedo Jusoko lakuan esaterako. Karramarro arruntak argitik ihes egiten du, eta beraz, ibai ertzeko landarediaren artean ezkutatzen da, ertzetako ezpondetan eta harrien azpian zulatutako zuloetan. Horrela, bere jarduerarik handiena gauez egiten du, eta udaberritik udazkenera arte egoten da aktibo, urteko gainerako egunetan, bere gordeleku kutxunenetan hibernatzen baitu. 5 hanka pare ditu, zefalotoraxaren sabelaldean alboetan txertatuta. Lehen hankapareak pintza oso garatuak ditu, eta elikagaiak harrapatzeko erabiltzen ditu. Hurrengo bi pareek ere badituzte pintzak, baina askoz ere txikiagoak, eta azken bi pareek azazkal bat dute. Lehenengo parea izan ezik, gainerako hanka guztiak mugitzeko erabiltzen ditu batez ere. Aurpegiaren amaieran txertatutako antenak eta antenulak dira oreka organoa. Makroornogabeak, anfibiolarbak, arrain txikiak, sarraskia, uretako landareak, algak eta bar jaten ditu. Harrapariak ere andanak ditu. Arrainak, hegaztiak edo ugaztunak, igaraba besteak beste. Karramarro arruntak denetik jaten du, beraz, eta denek jaten dute. Eta ezin hobeto betetzen du bizi den ekosistemen katetrofikoan edo elikaduran duen eginkizuna. Gaur egun, Euskadin dauden hankazuriko karramarro populazio urriak ur ibilgu txikietan, sakanetan eta erreketan daude batez ere, eta horietan oso kalteberak dira ingurumen erasoen aurrean. Urruti daude Euskadiko ibai eta lakuetan karramarro mota bakarra zegoen garaiak. Hain ziren ugariak orduan, ezen eskuarekin ere atera baitzitezkeen. Halaxe egiten zuten gure arbasoek, atximurrekin izutu gabe.
Ricardo Becerro de Bengoa akademiko, politikari eta idazle ospetsuak artean. Estarronan ematen zuen uda, eta Gorbeiako haize freskoaz gozatzen nuenan, ia arratsaldero. Honelaxe adierazi zuen 1885 abuztuaren 28an, La Libertad egunkarian argitaratutako artikulu batean honakoa utzi zuen islatuta. Politikaririk amorratuenaren, literatorik sakonenaren edo zientzialaririk larrienaren arreta ere erakarriko luke. Ez baita sarri ikusten, ez da jende hori biziden gizartean ere, 2 ordutan errekasto baten uingardenen artetik, 62 dozena karramarro ateratzea. Karramarroak hain ugari zirenez, mugak ere gainditu zituen Zadorra, Baia edo Mezillo ibaien ospeak 19. mendearen amaieran. Turista frantsesak edo ingelesak ere iritsi ziren Arabara, bertako gutizia gastronomikoez gozatzeko. Garai hartako kazetari eta gastronomo Angel Murok bere sukaldaritzako hitzaldi ezagunetan adierazi zuenez, Alegria ibaiko urgardenetan azen omen ziren Espainiako karramarrorik onenak. Han, arratsaldea iristearekin batera, otarrainak ziruditen dozenaka karramarro arrantzatzen nituen nik, eguzkia muinoetan ezkutatzen hasten zenean. Azaldu zuen, eta esan zuenez, ez omen zen arraroa bertan karramarro jatea egitea ale handienekin. Ricardo Becerro de Bengoa ere mintzatu zen urertzeko afari meriendaietaz. Lehenik sua egiten zen, eta gero burdinazko lapiko bat ipintzen zen txingarretan, karramarrorik onenak, plater nagusi izango zirenak, lurrunetan erretzeko. Txahala saltzan, mia, txorizoa, Pamplona, Gasteizko loreogia, ardogorria, Urbiako gazta eta lurrunetan erretako karramarro piloa ere jaten ziren, gatz pikin bat besterik ez zutela. Euskadin, 50ko hamarkadan hasi zen nabarmen murrizten. Gehiegizko arrantzaren eta dragatzeak, ibaien kanalizazioak eta ur erregulazioak, eutrofizazioa edo intsektizidak ugaritzearen ondorioz. 70ko hamarkadan hautsi zen behin betiko oreka ura. Afanomikosi izeneko gaixotasuna zuten espezie amerikarren ekartzearekin. Podcast honekin, egun batean ibai karramarro autoktonoaren habitat izan ziren ekosistemak birkonkistatzeko lana bultzatu eta balio etxi nahi dugu uraren euskal agentzian. Ekosistema hori oso garrantzitsua baita desagertzeko arriskuan dagoen espezie bat birsortzeko eta gure ibaiei oreka itzultzeko. Izan ere, elikadura katea zaratago, beste funtzio asko ere betetzen dituzte faunak eta florak. Eta gure karramarroaren kasuan, ondoak eta ibilguak garbi edukitzea da haien lana. Horrela, beste espezie askori, ornogabei zein ornodunei, bizirik irauten laguntzeko. Lagunduko aldi guzu distira ura berreskuratzen? Uretako pertsonaiez ez ezik, euskal hidronimiaz, kulturaren eta uraren arteko harremanaz, Euskadiko ur bideskez, topikoez eta abarrez hitz egingo dugu uraren tantak podcastean. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean aurkituko gaituzu.